Xori. Euskal kantuen tamaina oso ona dugu baina mexikarra izaleke hemengo musika haina. Lakorekin joatea kontzertutxo bat jotzera seguruago litzake hau amets bat izatea. Segi, segi. Oraingoaz bukatzera, saio guztien antzera, abioi bat hartu eta goaz Mexiko aldera. Gaurik izartxuenetan, inarriko erregina, lamiaren irudina dama naturak egina, munduan aurkituta ere bertze bat zure berdina, ez dakit galduko dudan zuganako maite mina. Oi, goxa, goxa. Sarritan lotu izan zaitetzarela hemengoa, urtaroro desiratzen duen ez zure ondoa, behartean zuganako maitasun sugar sendoa, loturetatik iesi zure begietan doa. Guazen el belo. Arrutin masaietara eratu zaiko lorea, bihotza irekitzeko behar baita adorea, zaizanik aurkitzea, sasi artean lorea, munduan zu aurkitzea, ez da izan lan hobea. Doinu bihurturik zurekin oroitzean, naiz eta dena ezin den erranain kantu motzean, gogoan izan zaudela neska hauen bihotzean, eguzkia itxasoan itzaltzen den bakoitzean. Aixe. Altza!
Gimana bro? Apa nih sekarang? Mana adanya? Ayo ada sama.
Eman, segi. Desinbera, izurrite ezberdinen kontrolean adituak, edozein izurriteren aurrean arazoak nondik heldu diren aztertu, ekintza plana sortu eta horren aintzinean hartu beharreko neurriak erabakitzen ditugu. Xagu zein arratoi hiltze tratamentuak, edozein insekturen aurkako tratamentua, desinfekzioak, egurrezko egituretan zein altzarietan xilofagoen aurkako tratamentuak, hegazti ezberdinen aintzinean egindako kontrola, desinbera. Eguneroko tensioak arindu eta zure gorputzaren oreka berreskuratu nahi duzu? Reflexologiak zure nerbio sistema zentrala eta periferikoa orekatzen laguntzen du. Presioa zehatzen bidez gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du, osasuna eta ongizatea hobetuz. Reflexologiak onura uniz ematen aldizkizu. Ansietatearekin laguntzen aldizu, estresa gutxitzeko eraginkorra da. Baita odol zirkulazio edo immunitate sistema sendotzeko lagungarria. Gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du. Zure gorputzak atseden eta arreta merezi du. Etorri oinlurrera eta senti ezazu benetako oreka eta lasaitasuna.
bateko maitasun historioak, ganbara ertzean emandako musuak, haiek bai ziren onak ta betikoak, betirako irauten zuelako showak, bezer usirik gaur egungoak, haizeak eramandako maitasun hitzak, diruak elkartzen dituen naufragoak, itxasoak banatzen dituen bizitzak. Maitatzen zuten elkarri zeukaten dena emanda, beti egia esana, orduan besterik etzan da, gaur egun berriz askotaz garrantzitsuagoa da, kantzoncillo ona bibirsin eta tanga. Bai hoixe, salsa! Meza ostea, izera zenbait txango, maiz elizak ere bazuen bere zama, guk ez dugu inoiz bizitzerik izango, apaizaren izkutu boixirrien xarma, jakintzatatu izan ditugun arren, txorakeriak alde batera lagata, pentsatugu ez jakinago ez ote garen, elizpea bihurtu zaigula WhatsAppa. Maitatzen zuten elkarri zeukaten dena emanda, beti egia esana, orduan besterik etzan da, gaur egun berriz askotaz garrantzitsuagoa da, kantzoncillo onak bibirsin eta tanga. Maitatzen zuten elkarri zeukaten dena emanda, beti egia esana, orduan besterik etzan da, gaur egun berriz askotaz garrantzitsuagoa da, kantzoncillo onak bibirsin eta tanga. Askok irudipena du, askok itxura hutsetik, askok irudipena du, askok itxura hutsetik, ez barruz ezagutzerik airistaratuko banu, ez barruz ezagutzerik airistaratuko banu. Askok irudipena du, minari naizela sorra, askok irudipena du, minari naizela sorra, barea eta gogorra, bai barru goitxi ez banu, barea eta gogorra, bai barru goitxi ez banu. Irudipena du ziur noala gorengo, askok irudipena du ziur noala gorengo, bidean pausoa sendo, bai dardararik ez banu, bidean pausoa sendo, bai dardararik ez banu. Askok irudipena du munduan agolaten duz, askok irudipena du munduan agolaten duz, irautzaile pentsamenduz, bai etxerako ere banu, irautzaile pentsamenduz, bai etxerako ere banu. Askok irudipena du apala naizela oso, askok irudipena du apala naizela oso, hitz ez da jarreraz gozo, bai mikatzetik ez banu, hitz ez da jarreraz gozo, bai mikatzetik ez banu. Askok irudipena du, ni beti naizela grazi, askok irudipena du, ni beti naizela grazi, eginda eginarazi, bai tristurarik ez banu, eginda eginarazi, bai tristurarik ez banu. Haba!
zarain berezi, asko irudipena du. Zu ez bai zarain berezi, asko irudipena du. La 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 la
Segi, eire! Hori da ditzaso. Eman egorra, japan eska. Hori da ditzaso, jaltza!
Oira bigortzia, edan eman. Eutxi, antza. Eman txaso eman, pasa, aide. Bai, antza azkena, aide. Desinbera, izurrite ezberdinen kontrolean adituak. Edozein izurriteren aurrean arazoak nondik heldu diren aztertu, ekintza plana sortu eta horren aintzinean hartu beharreko neurriak erabakitzen ditugu. Xagu zein arratoi hiltze tratamentuak. Edozein insekturen aurkako tratamentua. Desinfekzioak. Egurrezko egituretan zein altzarietan xilofagoen aurkako tratamentuak. Hegazti ezberdinen aintzinean egindako kontrola. Desinbera. Eguneroko tensioak arindu eta zure gorputzaren oreka berreskuratu nahi duzu? Reflexologiak zure nerbio sistema zentrala eta periferikoa orekatzen laguntzen du. Presioa zehatzen bidez gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du, osasuna eta ongizatea hobetuz. Reflexologiak onura uniz ematen aldizkizu. Ansietatearekin laguntzen aldizu, estresa gutxitzeko eraginkorra da. Baita odol zirkulazio edo immunitate sistema sendotzeko lagungarria. Gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du. Zure gorputzak atseden eta arreta merezi du. Etorri oinlurrera eta senti ezazu benetako oreka eta lasaitasuna.